dauzkamakizkigu ja hilabete batzuk Elosegi Parken inguruan lan egiten, eta indeuna da jantoki bat, behatoki batekin, eta gaur erakusteko aukera eman digu udaletxek. Beran indeu pixkat hegazti buruko ezaugarri batzuk esplikatu ditu, eta baina etorri mendikan bidetikan, Elosegi Parketik hegaztiak ikusten, eta goran jarri dio behatokia eta jantokia. Eta jantoki hori erabiltzeana, azkenen hiri biodibertsitateari laguntzeko eta hiri mailan dauden hegazti laguntzeko halako jantokiak erabiltzeia. Oso garrantzitsua da, batez ere negu aldean hegaztia janari gutxi daukatenen behaiei laguntzeko eta behaien superbientzierako oso garrantzitsuak dira. Eta horrez gain jarri dugu bai hemen Elosegi Parkean, bai ingurumen hezkuntza lantzeko. Zabiez eskolekin etortzeko eta umei erakusteko hegaztia gertutik eta oso herramienta polita da. Bain dela 10 egun nola hasi janaria jartzen eta behar dute pixkat janaria bilatu eta adaptatu behar dute. Orduan gaur ez dut ikusi, bain beste talde badauko, beste taldeakin ikusten duen, baina bai pixkat ohitu behar dira eta gero behin ohitzen diala txorik oso gertutik ikusten dira. Fijatzen bazeate, jende balin bauko aukera etortzeko, oso zabala da, espezie asko daude zuhaitz asko oso zarrak dianak eta horrek egiten duena biodibertsitate puntu altua izatea, hemen Tolosa mailan. Hegazti espezietan, Gipuzko mailan 200 bat espeziola ikusi daitezke urte guztien zehar, eta hemen 50, 60, hola pixkat nago esaten alto, baina 50, 60 espezie errez daude antzematea. Eta oso, esaten bezala, hegaztien kasun oso altxor ona da.